Kaixo, egunon. Amaia Uriarte Guzkiza naiz, eta hemen aurkezten dizuet egindako GeoGebra liburua. Zirkunferentzia zirkunskribatua du izenburua. Da, izenak dinon bezala, liburuaren helburua da kalkulatzea ikasleak, zirkunferentzia zirkunskribatua. DBH lehenengo mailako ikasleantzako dago zuzenduta liburu hau. Hemen ikusten dugun bezala, liburuak ditu 5 kapitulo. Lehenengo kapituloan ikasiko dugu zelan GeoGebra erabili zuzenak eta zuzenkiak eraikitzeko, bigarren kapituloan erdibitzailea, hirugarrenean triangeluak, gero azkenik zirkunzentroa eta zirkunferentzia zirkunskribatua, eta gero ikaslentzako bideratuta ariketa batzuk. Zuzenak eta zuzenkia kapituloan baditugu 2 ariketa. Ariketa bata da, 2 puntotik doan lerro zuzena zelan kalkulatu GeoGebra erabiliz, eta bigarren bigarren ariketa, zuzenkia zelan lortu. Jakin behar dugu gure DBH lehenengo mailako ikasleak ardatzak ere oraindik zer diren ez dakitela, eta apur bat denbora behar izan dugu azaltzeko ardatz kartesiarrak eta puntuak hor zelan kolokatu. Ariketa bakoitzean azalpen bat dago, zeintzuk erremintak erabili behar ditugun GeoGebrakoak zuzena eraikitzeko eta baita ere zuzenki eraikitzeko. Azaldu bebai, erreminta aukeratzen bada aukeratzekoa eta puntua mugitu zuzen diferenteak lortuko ditugula, eta bar. Zuzenkia ariketan, beste horren beste, aukeratu erreminta hau, hemen dago azalduta, 2 puntu aukeratu eta gero beste erreminta hori erabiliz zuzenkia eraikitzeko. Eta horrela gero geratzen da ikasleak praktikatzeko ariketa bertan. Bigarren kapitulora bagoaz, hor erdibitzailea zelan lortu azalduko dugu. Eta orduan horretarako eraikiko dugu aurreko kapituluan ikasi dugun bezala zuzenki bat eraikitzen, eta erabili erreminta hori, GeoGebrako erreminta honetan, erdibitzailea dagokiona lortzeko erdibitzailea. Azkenik triangeluak, azken aurreko kapituloa da triangeluak eraikitzea, eta triangeluak 3 motako triangeluak. Besterik gabe 3 puntu aukeratu, poligonoa erreminta aukeratu eta triangeluak eraikitzen joan. Zergaitik ipini ditut hor 3 triangelu mota? Ikusteko gero triangeluaren arabera zirkunzentroa triangelu barruan edo alde batean edo triangelutik kanpo geratzen dela ikusteko. Orduan, praktikatu dugu triangelu diferenteak zelan eraiki. Zorrotza eta kamutza besterik gabe, gero triangelu zuzena eraikitzeko erabili dugu zuzenki bat erabiltetik aparte, zuzen perpendikularra eraiki, zuzen perpendikularrean gero punto bat aukeratuz, horrela angelu zuzena eraikitzeko. Behin triangeluak ikusi ditugunean, bagoaz azken kapitulora, eta azken kapituloa da zirkunzentroa bera lortzea. Zirkunzentroarekin zirkunferentzia zirkunskribatua. Beraz, kapitulo honetan egiten duguna da, edozein motatako triangelu bat eraiki, aurreko ataletan ikusi dugun moduan. Eta alde bakoitzaren erdibitzailea lortu, da gero, erdibitzaileen ebakidura lortu beste erreminta hau azalduta zein erreminta GeoGebrako erabili behar den, lortzeko zirkunzentroa. Behin zirkunzentroa daukagunean, erabili dugu zirkunferentzia eraikitzeko zentroa eta bertako punto bat jakinda. Zentroa zirkunzentroa izango da, eta puntotzat hartuko dugu triangeluko 3 erpinetatik edozein. Eta gero bertan, triangelu honetan, ikusten dugu zelan zorrotza danean zirkunzentroa triangelu barruan geratzen zaigun, ostera triangelua kamutza bada zirkunzentroa zirkunzentroa triangelutik kanpo ateratzen zaigula, eta azkenik angelu zuzen bat daukagunean, hemen B angelu zuzena izango zen, zirkunzentroa angelu zuzena den, triangelua angelu zuzena denean,
zirkunzentroa geratzen zaigula triangeluaren aldeetariko baten. Eta azkenik ikasleak gero praktikatzeko planteatu dut hemen GeoGebra orri zuri bat, beraiek hemen egin beharko dute esandakoa, hau da, aurreko kapitulo bakoitzean egindako ariketak egin behar dituzte, zuzenak, zuzenkiak, erdibitzaileak, triangeluak eta azkenik zirkunzentroa eta zirkunferentzia zirkunskribatua, eta gero helburua da bidaltzea niri lotura hori Classroometik eta horrela ja niri geratuko zait ikasle bakoitzak egindako lana. Bueno, hauxe izan da guztia. Eskerrik asko. Agur.